Hau jane deitzen da, hau podium. Jutsin, Jean-Claude Aguerren etxaldean, behiak bertan gizenaraziak dira OGM-ik gabeko bazkarekin. Ezinbesteko baldintza herriko haragia ekoizteko. Urtean dozena da mos bat buru saltzen du herriko filiera hortan. Behiak behar dira partezari, behar da idorraikilein, ahunt idorraikin, harto irina egiten du etxen fabrikatzen du, eta komplementer bat erosten du kompletatzeko. 2013an sortua, herriko haragia sailak segurtatzen du kabalak iparaldean sortu, hasiak eta gizenaraziak direla. Desmartxagunen balorean ezartzeko, aste berezia antolatu dute partaide diren jatetxeetan, ala nola miarritzen. Quand on a des bons produits autour de chez nous, il n'y a aucun intérêt d'aller les chercher à 300 km. C'est une viande de très bonne qualité, on travaille au feu de bois, donc ça apporte encore un plus à la viande, des belles cuissons, des bons repos de viande, le petit goût fumé du feu de bois. Après, il y a le travail du cuisinier qui intervient aussi. Baina zirkuitu laburrak garatzen badira ere, lehen aldikotz aurten herriko haragia saileko salmentak apaldu dira krisiarengatik. Oartu gira, bezero batzuek autoa egin dutela kalitatezko markak haien saltzeetatik kentzea. Biharko lana dugu berriz bezero horien atxamaitea eta berriz komentzitzea. Nahiz eta haragiak karioago izan, kalitateak baduela bere lekua merkatu hortan. Et donc voici la bavette de Loyau, grillée à la braise. Herriko haragia 100 bat salmentagunetan proposatua da, elkarteak 300 azle eta 4 transformatzaile biltzen ditu.